agroindustrialeko lobiak ari direla Estatu Batuak presionatzen, gero Estatu Batuek presionatzeko, orduan gure kasuan Mexiko, baina beste egi batzuk ere, zeinek erabakiko duten, ba, transgenikoen kontra egitea, ba, elikadura buru jabetzaren aldeko neugri batzuk hartzen. Eta Monsanto lehen eta gaur egun Bayer badute sekulako lobbying estrategia bortitz bat eta biziki ongi antolatua. Mexikon ingurumen ministroak demisionatu behar izan zuen, zeren sekulako presioak jasaten zituen.